2014 urteko aurrekontuak oso onak direla adierazi du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Krisiaren ondorioz erronka zaila dela iragarri dute, baina era berean nabarmendu dute murrizketa sozialik gabeko lurraldea izango dela Gipuzkoa. Mendekotasun legeko diru laguntzak eta zerbitzuak ordaintzeko aurrekontua handituko du. Eta bestetik, Eusko Jaurlaritzak diru-sarrerak bermatzeko errentari egindako murrizketei ere erantzun egingo diegu aurkeztu ditugun aurrekontu hauekin. Gizarte zerbitzu publikoetan lanean diren beharginen hitzarmen kolektiboetan aurten egindako hobekuntzak 2014ko aurrekontuarekin babestu egingo ditugu. Eta horregatik eskualde mailako apustua da guk egiten duguna. Herrialde osoan ditugun garapen agentzien bitartez aberastu egin behar duguna. Hala ere, esan behar dut, Gipuzkoan enplegua sortzeko ardura nagusia Eusko Jaurlaritzarena dela. Ez dezala esan bitartekorik ez dagoela. Jakin badakigulako dirua egon badagoela, baina jakin badakigu ere agortuta dagoen eredu batean inbertitzen ari dela. Gure ildoari eusten diogula, hasieratik gure aurrekontuak izan dira sozialak, krisiari aurre egiteko aurrez begiratzen diotenak, eta gainera perspektiban. Ez neurri partzialekin, ez neurri koiunturalekin, baizik eta perspektiba batean. Nik uste dut izan dira hasieratik hartu ditugun ildoak eta aurtengo aurrekontuetan ere berresten direnak. Jakinarazi dute astelehenean Eusko Jaurlaritzako ordezkariekin, alkateekin eta Fagorrekin bilduko direla kooperatibari buruz hitz egiteko.